Bihar larunbatarekin Eusrock jaialdiaren 3. edizioa ospatuko da Noainen. Eta gaur Ainara Erro eta Urko Otaegi ditugu gurekin informazio guztia emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Oso ongi. Ondo. Bueno, ja gogoekin biharko, ez? Bai, asko. Dena martxan jartzeko. Gainera molde berria dauka aurten. Bai, buelta bat eman diogu eta herriko 20 lagun baino gehiago inplikatu ditugu aurten proiektu honetan eta herriko 20 musikari baino gehiago parte hartuko dute lehenengo kontzertuan. Bueno, ekitaldia ditu duzue gonbidatu konbinatuak, ez? Bai, hori herriko jendea izango da. Baditugu hori 5 bateria, 4 basu, beste 5 gitarra, 7 ahotsa, gero ere haizezko instrumentoak, eta guztira 23 lagun parte hartuko dute. Eta zer egingo dute? 20 kanta, euskal kanta, baino gehiago, ez? Bai, guztira 22 kanta bestuko dituzte, Delirium Tremens, Eko bertsioak, Ertzainak, Txapelpunk, Berri txarrak, bai, eta bakoitzak ere badauka bere estiloa eta pixka bat ere buelta bat eman diote bertsio horiei, bakoitza bere estiloa. Kantak ez dira talde berdinak, ditu bertsio pixka bat azkarra baiteko edo motelagoak edo beste ritmo bat hartzeko. Bai, musikari bakoitzak edo talde bakoitzak egin du bere izaeraren ekarpena, Bai, pixka bai, hori da. Zuk adibidez nola bizi izaten ari duzu oraindik ez delako izan? Bueno, niretzako urduri xamaz, ni naiz oso musikari trebea ere esan beharko dugu. Hasi ditzen jotzen orain dela 3-4 urte. Baina, bueno, beste taldeekin eta musikari honekin beti egiten dugu ikasteko eta ensaioan hobeto ateratzeko gauzak, ez? Eta moldaketak eta egin hori egin dute besteek. Jarraitu egiten du bakarrekan eta oso polita izan da. Eta abestiak aukeratzerako orduan hori zen nolako aukeraketa egin da edo? Hori, nire uste, Inigo, Cesar eta antolatzatik bidea pixka bat beraien artean egin dute. Bai, nik lehenengo abestiak bai aukeratu zituzten kantatu behar zuten pertsonak, beraiek aukeratu zuten zein abesti kantatu nahi zituzten, pasatu ziguten zerrenda eta horren inguruan ja egin genuen benetako aukeraketa. Baina pixka bat beti errespatatzen kantatu behar zuen jendeak aukera ematea beraiek behintzat aukeratzeko abestiak. Eta lehen aipatu duzu adibidez, taldeak beraien artean ikasten dutela eta ze hau ere sarea sortzeko edo ez dakit batasun bat lortzeko lortzibarren balio du, ez? Horrelako ekitaldi bat. Bai, batez ere ez gara musikari guztia ezagutzen, orduan elkarlanean hasteko eta hori eta jendea ezagutzeko horreko jendea jotzen duen, ozei taldetan dauden, beste xarma bat ematen dio, bakoitza ateratzen du bere jotzeko modua edo eta oso aberasgarria. Aberasgarria ez da, bai. Eta 3. edizioa dagoeneko. Hori da, bai. Nola, bueno, ekimenean beran jaialdian sartu baino lehen, gaurko ez aurtengo berrikuntza hau nola eman zen? Bueno, lehenengo urtean etorri zen Nafarroako musika eskoletako jende ezberdina, gazteak, eta gero herriko talde bat jo zuen, Memo taldea. 2. urtean ere formatu hori eman genuen eta Memoz aparte beste talde batzu jo zuten herriko jendea bertan zeudenak, Marianito Ezblai eta Capri taldea, eta gero Cesar Asiain eta Josi Balarrasa ere gurekin jo zuten, eta horri buelta bat emateko eta hainbeste musikari daudenez Noainen, Inigori bururatu zitzaion eta proposatu zigun musika eskolak egiten zuten bezala konboak eta horrela, ea zergatik ez genuen egiten herriko edo bailarako jendearekin. Eta ideia ona iruditu zitzaigun eta aurrera eraman dugu.
Eta ikusten da mugimendua dagoela. Bai, jendea proposatu genionean oso ondo hartu zuten eta jende guztia prest zegoen eta gogoekin proiektu honetan parte hartzeko. Eta adibidez aurten nork hartzen du parte? Baiarako jendea da adibidez, noainen orain dela urte batzuk edo urte asko mendeku taldea zegoen, orduan mendeku taldetik Cesar eta Ruben hartuko dute parte, Memo taldetik Inigo eta Raúl, Erika, neskau Jazilea eta komando funken ibiltzen dena, Bolas ere Kono de Txibo eta Gualitxo taldetan, 23 lagun, bai. Eta aurreko urteetan ere talde ospetsu ezberdinetatik jendea etorri da, ez? Bai, lehenengo kontzertuak hasi baino lehen solasaldi bat antolatzen genuen, musikaren inguruan eta bai, etorri izan ziren Zurin Hidalgo, Gorka Urbizu, KTZ-ko zenbait lagun, eta bai. Eta hori solasaldiak, aurten ere solasaldiak izango dira? Ez, aurten ez dugu solasaldirik egingo, aurten musika jaialdia. Hori da, bakarrik. Generoaren aldetik rock musika lantzen delako? Bai. Bai, dena, 80 hamarkadatik aurrera aurten musika desberdina, funky, rocka, musika lasaiagoa, herrikoia ere bai, kanta pare bat. Eta beti euskalduna? Bai, dena euskaraz bai. Eta talde euskalduna, karo. Hori, azkenean ere euskara sustatzeko, zeintzuk dira jaialdi honen helburuak? Bueno, alde batetik hau bururatu zitzaigun jende gaztea erakartzeko, zeren noainen egiten genituen gauzetan jende gazteak ez zuen parte hartzen. Orduan alde batetik jende gaztea hurbiltzea eta bigarrenetik noainen egun horretan euskara zentzutea eta musikaz kantatzea eta... Eta erantzun hona izan duzue orain arte beti, ez? Bai, oso erantzun positiboa, bai. Bihar espero duzue jende haunitz etortzea? Bai. Dena herriko jendea den da agoz lagunak etorreko dira, familiarrak eta dira. Ni uste du jende morda dengo dela. Gainera, horretarako egin duzuen beste lan, ez? Bai, da. Ze nolako lana edo prestakuntza egin duzue? Bueno, batu garadarak ensaio generalak egiteko, izan da pixka bat zaila. Beste jende eta talde guztiak, kanta guztiak ez du jende berdina jotzen, da izan da pixka bat lioso. Baina jendea positibo izan da, etorri da, lasaitasunarekin. Eta ditu bi ensaio, eta gero banatu gara eta kanta bakoitzeko, bere aparte, nire zeio gehiago. Eta izan da pixka bat horrela. Bai, lau hilabete baino gehiago gabiltzaten saioetan eta jotak lan egiten. Eta bihar, noiztik egun osoko ekitaldia izango da, arratsaldean edo noiz nola gauzatuko da? Arratsaldeko 8etan hasiko da konbo hauekin eta gero amaiketan balerdi taldea joko du eta ordu bat kaldera edo horrela espero dugu bukatzea. Eta hor, barra egongo da, ez? Bai, barra egongo da, bokatak ere bertan salduko dira, eta hori, giro polita espero dugu. Eta eguraldia ez da arazorik izango? Ez, badugu karpa bat, eta karparen barruan egingo dugu jai guztia, orduan naiz eta kriston euria bota, ez dugu heldurik. Ez da beharrezkoa gainera ez dago sarrerarik, ez? Ez, doainik da, eta nahi duena hurbildu daiteke, eta egongo gara, berez zain. Eta nola badago modurik ikusteko egitaraua edo kartela edo... Bai, elortzi bar gau eskola Facebooken, hor baditugu kartela guztiak, nor jo behar duen, eta informazio guztia bertan dago. Eta, oraindik honetan bihar daukagu aurtengoa, orduan horretan egongo zarete, baina atera aldira ideiaren bat hurren urterako edo... Guartean momentu horrela, hau pasa behar dugu horrena. Asko da, bai. Baina, ni uste datorren urterako
idea polit izan dago eta Gogoak jarretu gaudela. dezakegu Bai, horrekin. gainera hori egon da ere jendea, datagatik eta ezin izan duena parte hartuz eta penaz gelditu dena, eta espero du, osea, nik uste dut, datorren urtean ere, buelta bat emango diogula eta aurrera egingo dugula. Eta, bueno, momentuz eskertzea parte hartu duten guztiei, ez? Hori da, bai, musikari guztiei egon direla J-Fogo lanean, eta bai, antolakuntzan, bihar ere txandak egingo duen jendea, muntaik eta lana, jasoketa, garbiketak, eta bai, eskerra guztiek, gaur kriston auzolana izan behar da, eta hori, eskertzea guztiek. Bai, asko delako argia, soinua, denetari. Montatu dana, kendu garbitu, azkenean lana da. Barrak eta, bueno, kriston lana atzetik bai. Orduan, joan baino lehen, hor utziko dugu ze ordutan, nun, eta birgogoratzeko ja jendea hor izateko. Hori, bihar larunbata, arratsaldeko 8etan, Noaingo Foru Plazako karpan, 8etatik aurrera, lehenengo joko dute Lortzibarko jendeak, eta gero Balerdi Barrelerdi taldeak, eta egongo gara. Mila esker bioi etortzeagatik. Zuri, esko. Eta bihar gozatuko dugu ekitaldiaz. Vale, primeran. Bihar arte. Bihar arte, esker asko.